ustez gaurko ekitaldiarekin familiak askok eta askok ezagutu dute bihotzez, naiz eta ez izan alako esorzetiko kardiopatia familiatan, eta badakigu ere familiak asko kontaktuan jarriko direla gurekin, ba, gure laguntza eskatzeko eta hain bakarrik ez sentitzeko. Orduan, gure helburua bete dugu, hori da, ni beti esan dut, hasieratik familia bakar bat laguntzen baldin badut, nire helburua beteta dago. Positibioki ikusten dugu, ikusi dugu, zen, bueno, lehenengo aldia egiten dela jakinez, gainera kardiopatiak ez direla alako gaixotasun famatu bat, eta bihotzez elkartea oso saguna ez denez, ba, jende asko etorri da, urbildu da aldaien parantzara gurekin egoteko, parte hartzeko, gauzak erosteko, beraz, oso pozik gaude, hasiera esaten nuen errepikatzeko moduekin, baina orain bai, berriro indarrak hartu ditut, eta oso egun nona pasatu dugu, eta espero dugu jarraitzea horrela. 8.000 bihotzez sortu zen kardiopatia kongenitoak ikustarazteko, bihotzez elkartea ikustarazteko, oso elkarte txikia gala eta gaztea, eta badakigu badagoela familia askok eta asko kardiopatia daukatela etxean, eta ez dakitela nora jo eta norekin egon. Gure helburua da ezagustaraztea, ekonomikoki zerbait ateratzen badugu primeran, baina gure helburua beti izan da hori, bihotzez elkartea ikustaraztea, eta gaixotasuna ere, ba, gaixotasunen zerrendan jartzea.